izena Gentzane Arrabarrena Diaz da. Azilaneko programan parte hartu nuen eta aurreko urtean izan zen. Eta honen berri jakin izan nuen ugasaren bitartez. Irakaslea naiz, lehen hezkuntzako irakaslea eta gorputza hezkuntzako irakaslea, eta aurreko urtean egon nintzen ordezkapenak egiten. Baina izan zen momentu bat nun ez nuen lan gehiegirik eduki, eta ikusita bizitza ze jarri zidan aurrean, dei hori jasota, ugasatik dei hori jasota, ikusi nuen aukera ederra, izenburuak esaten duen bezala, azitzeko nire lanean. Ikastaroa zehazki izan coachinga hezkuntzan, eta gero aukera geneukan praktikaldia egiteko. Eta horrek atentzio asko deitu zidan. Ikastaroa egin ondoren, aparte ze esperientzia izan nuen ikastaroen kideekin da irakasleekin, nire ikuspuntutik ederra izan zela, asko ikasu nuen. Horretaz aparte, praktikaldien ondoren deitu zidaten eskola batetik eta bestetik, lan egiteko bertan. Eta orduan hori niretzat egia esan oso aberasgarria izan da. Lehenengo zati hortan, aktibatu zati hortan, egia esan landu genituen edukinak izan zian gehien bat bakoitzaren kurrikuluna eta esperientziaren inguruan ikustarazteko mapa bat bezala. Batez ere lan munduan. Horrek lagundu ninduen desiente autoestima hortan eta ikustea zertzi urtetatik lan egiten nengoela eta etzela makala, nire kurrikuluma, eta hori dana biltzea paper batean horrekitzeko zure presentazio mapa bezala, hortan lagundu ninduen. Bigarrenean, izan zela formakuntza coachingean, coachinga hezkuntzan, hor erraminta asko jaso genituen hori gure hezkuntza lanean edo erabiltzeko gerora, Eta gero praktikaldian ere ikusi zen, aurretikan nik behintzat, ekartzen nuenarekin gehi formakuntzan ikusi genuenarekin, lan egitea errexagoa suertatu zitzaidan. Azpimarragarria dana da, zure lanean azitzea laguntzen zaitula programa honek, kideekin ere gu behintzat konexioa auki genuen, parte hartu genuenak programan, eta beste guztien esperientziekin ere zu aberastu egiten zera. Eta aparte, aipatu dudan praktikaldi horrek ere, martxan jartzen laguntzen zaitu eta ikusten ze gaitasun dauzkazun eta aurrera eraman dezakezu lan hori eta praktikan jartzen ikasi dezuna. Nik animatuko nuen jendea aukera hau hartzera.